Ikusle entzule janarion maitale ongietorriak Nafarroko janariak saio honetara. Gaurkoan Xaloa Telebista Baztanera hurbildu da eta hain zuzen Bairuritan gaude. Bertako txokolate ekoizle bat ezagutuko dugu eta ez bakarra txokolate ekoizlea baizik eta eurek gozotegia ere badukate. Arkupe gozotegi txokolate toki honetan edo ezagutuko du zer nolako prozesua daraman hori dena prestatzea. Zatozte gurekin hori dena nahi duzu ikusi. Ez galdu gaurko saioa gozen, hasi berduguta. Beno, eta nire alboan, Matxin aiestaran, eskerrik asko gonbidapenagatik. Matxin, Iruriteko txokolate ekoizlea. Bai. Baina Nafarroan, bakarra zate ez, edo hemen ez dut sekula santa ezagutu txokolate ekoizle bat, Nafarroan. Bai, hori da pixkat gure berezitasun nabarmenena, ondiena. Euskal Herrian kontatu daitezken txokolate ekoizleak, 5 gara denetara. Eta Nafarroan, gu bakarrik, bai, Arkupek bakarrik ekoizten du txokolatea azitik zuzenean. Hori nolatan gogotu zitzaizuen? Azitikan, dena prozesu guztia zuek kontrolatzea? Hori heldu zen, gaur egungo nagusia den Xanti Urtasunek berak lehen txokolatea, gainerako guztiek bezala, txokolate industriala erosi, eta horrekin egiten zuelako, bere produktu guztiak horrekin egiten zituelako, ez? Eta iritsi zen garai bat, nun ohartu zen, hasieratik bazekien, baina ohartu zen, txokolate industrial hori etzela kalitatezkoa, edo berak nahiko zuen... Berak bilakatzen zuen berak beti bilatzen zuen kalitate hoberena produktuetan, txokolateetan ez zuen topatzen denak industrialak zirelako, eta hortaz erabaki zuen, gu beroni hasiko gara, azitik zuzenean kalitatezko txokolatea egiten, bertze inork ez duelako egiten. Hori da. Eta guk ez dakigunez ezer, uneri buruz, nondik dator azia edo txokolate azia? Bai, babitu. Txokolate azia heldu da kakao arboletatik, eta kakao arbolek lehenik lorea eman ondoren ematen dute horrelako fruitu bat, ez? Hau da, kakao mazorka deitzen zaio jatorrizko herrialdean, Ertamerikan, eta hemen barnean daude, ezagutzen duzun bezala, hemen daude barnean. Maraka dirudite, ez da? Bai. Marakaren izena hortik dator, bertzalde, bai. Eta hemen barnean daude, 20 edo 40 hazi inguru. Hazi hauek, jatorrizko herrialdeetan bildu ondotik, fermentatzen dituzte, eta sekatu. Orduan, behin sekatu ondoren, sartzen dituzte zakuetan, eta horrelaxe iristen zaizkigu guri, ez? Orduan zuek erosten dituzte hemendik ateretako hazi joiek, eta fermentatu direnak edo bidaltzen dizkizuete zakutan. Hori da, hori prozesu garrantzitsua da, ongi egin beharreko prozesu bada, eta... Kalitate desberdinak izanen dire? Hori da. Ez da bakarrik fermentazioa nola egiten den, baizik eta genetikoki hazia bera nolakoa denez. Eta badaude 3 kakao familia nagusi, eta 3 horietan 180 gutxi gora bera, forastero edo amelonado familiakoa da, hori erabiltzen da kakao industriala egiteko, kalitate txarreko kakaoa da. Hori zuzenean guk ez dugu hartzen, eta hartzen ditugu gelitzen diren bertze 2 familiak. Bertze mailako txokolatea edo azila erabiltzen duzu ezuak, ez da? Izango litzake familia basatia krioioa, eta hori da munduko produkzioaren 1% bakarrik. Eta gero dago trinitarioa, dela bien arteko tarteko bat, bien arteko nasketa genetiko bat, trinitate irletan egin zen lehen aldiz, eta horregatik datorkiolako izen hori, kakao trinitarioa. Eta bi horiekin, kalitate altuko kakaoarekin, beti normalki hauek estentxiboan landu behar izaten diren zuhaitzak dira, bertze arbolen itzalean, eta familia txikiek landuz eta mimo handiekin. Eta horiek dira ekartzen ditugun aziak. Zuek erabiltzen duzuena hori da, ezta? Azi hori da. Lehen unetik, kalitatearen aldeko apustua egiten. Den ekin duzula, hau da azia. Hau da azia. Txokolate azia hau da.
hauek dira kakao haziak hauek dira, ikusten Bai. duzu, nola dauden, hauek fermentatuta daude, bai, horregatik usaia egiten badugu, Bai. nabaritzen da halako azidotasun bat, Bai. bai. Baina txokolate usaiekan ez dauka honek. Ez dauka, hori da, Ez? bai. Gero izango du, guk eskua sartzen diogunean, Bai. gero emango diogu benetan txokolatearen izaera hori. Aha. Orduan hemen zer egiten duzu, hemengo sare honetan edo? Bai, lehendabizi egiten duguna da zakutik haziak onat bota eta Bai. bereizi. Bereizi egiten duzu. Ze zakuan bertan, egon daitezke oro arraziak onak dira, baina Bai. egon daitezke hazi batzuk gaizki fermentatu direnak, Bai. edo egon daitezke azal zatitxoak, Bai. edo egon daitezke elkartuta dauden haziak, eta horiek bereizi eta egin behar dira. Behar ez dugun ura kentzen dugu, ezta? Hori da, Hemen bai. adibidez zer da behar ez duguna? Hemen, hola pixka bat zabalduz, ikusten dira, adibidez, hemen daude bi hazi Hori elkarrekin adibidez, pegatuak, hauek kendu, eta ikusten da ez, bat nola den Ona eta bertzia, ez dagoela egoera berdinean, ez da? Hau botako ginuke ona delako, Bai. txarra apartatu horrat, eta Bai. pixkanaka horrela. Baina zer gertatzen zaidan niri, ni hau ikusi eta zu zaudeia oituretua, hau da, onjotan oitura ez duena, dena hona iduitzen, nire ikusi eta dena hona iduitzen zait, eta orain zuari zaela, banatzen edo, orduan bai konturatzen ez, baina lehen da biziko biztan edo ez dut ikusten zein diren... Zein den, ez? Bai, azkenean bista egiten den gauz bada, ez? Baina errango banizu kakao honetatik edo honetatik zeinekin egingo zenuken. Orain bai, ez da? Bai, orain zuk jarritan hori da. Bai, ez? Eta zenbat eta hemendik gutiago duen, kalitate gehiago izanen du. Obia, ez da? Hortaz, lehendabizi, hemen dago gure begiak, gure eskuak, ja hemen sartzen dira, ez? Zuek zaintzen duzue, lehendabiziko puntotik azkeraino, dena. Hori da. Prozeso guztia zuek zaintzen duzue. Bai. Urrengo pausua zein izango litzateke? Behin banaketa egin ondoren? Bai, behin banaketa egin, eta zakutik, jada, kutxetan badugunean gure hazia aukeratua eta bereiztua, lehen prozesua izango litzakena da txigortzea. Eta hortarako badaukagu txigorgailu bat hor, tostadora bat, eta hori baliatzen dugu. Eta hor zenbat garadotan, ze prozesu, zenbateko denbora? Bai, hor kakaoaren araberakoa da, kakao guztiek ez dute azal bera, batzuek lodiagoa dute, bertze batzuk ere tamaina txikiagoa, orduan horren arabera, pixkote gomatzate zuek maisu moduan begira, ez? Bai, eta hain justu txigortzean jokatzen dugu kakaoaren zaporea eta usaia. Hor emango diogu gero etorriko den txokolatearen zaporea eta usaiaren ehuneko handi bat. Hor motz gelitzen bagara, lortuko duguna da kakao bat azidoegia eta mingotx puntu batekin, baina ez duena txokolate usai eta zaporerik. Pasa ezkero, lortuko duguna da kakaoak izatea mingostasun sobera eta ahoa sekatuko zaigu. Erre egiten badugu, txokolatea kolore beltz bat izango du. Eta izango da mingotxa, baina ez da mingotx arrabable bat. Ze mingotxak guk euskaraz bat badugu, mingotxa da mingotxa, italiarrek hiru dituzte. Eskarola mingotxa da, tonika mingotxa da, eta te beltza gehiagin ezkero ere mingotxa da. Baina hiru horietan batzuk badira mingotx goxuak edo. Ez direla hainen potenteak edo, ezta? Orduan, orain ikusi dezagun pixkot nola pasatzen duzuen makina hortatik, eta hurrengo prozesua zein izango litzateke? Behin txigortu ondotik, kenduko genioke azala, zehonek berak puskatu ezkero, ikusten da nola baduen bere azaltxoa. Eta guk azala bereizi behar diogu, barruko haziarekin berakin gelditzeko. Orain kosta egiten da azala kentzia, baina behin pasatu ezkero hortikan errexago kentzen da, ezta? Behin txigortu ondotik, gaztainekin gertatzen den bezala, azala errexago kentzen zaio. Ederki, gero orduan pasatzen zate hurrengo prozesua, erranduzuna kendu azala, eta zer hasten gara lortzen horrekin, ja? Hurrengo prozesua izango litzateke? Bai, hori izango litzateke ja pixka bat, eukiko genuke gutxi gora bera gure lehen gaia hor ja prestatua eta ongi.
hori gertatzen zaiona orain da behar dela findu, ez? Behar da errotatik pastu. Bai? Eta hortarako erabiltzen dugu menatzean dudan errota hau. Errota horrek egingo diguna da kakao pasta deitzen zaiona sortu. Izango da hauts moduko bat, 100% haziak, 100% kakaoa dela. Hori bai dela 100% kakaoa. Hori da. Erabiltzen da 100% kakaoa edo sobera... Ez, guk eskatu izan digutelako, guk egiten dugu 100% kakaoa duen txokolate bat. Eta hori da, ikusten duzun hazi hau, txigortu edo tostatu, azala kendu, eta findu lehenik errotan, eta gero refinadoran, uinik gehiago xehatzeko, eta lortzeko ahosapaian nabaritzen ez den partikula bat. Ikarri fina behar da geratu horren, ez da? Ondarra izan, 30 mikratik behiti behar da, ahosapaiak eta mingainak ez nabaritzeko badenik horrezer. Eta ez diogu ez azukrerik ez bertze deus gehitzen, eta 100% kakaoa duen txokolate bat egiten aldugu. Hori aurkitzea ikaragarri zaila behar dizan, ez? Hori aurkitzeko behar du norberak azitik egin. Hori da, zeren eta prozesua latza da, berez? Ez da gauz erresa bat, itxin egin ezin dugu egin. Hori da. Eta gero ere ikusi behar da, zuk erran duzu, lehen biziko txigorketa puntori, harrapatzean nun dagoen, gero ere dena txikitu, gero ere bilakatu, haitz, erran daiteke irin fina bat behar dela atera, hortikan? Gero ikusiko duzu, nola irina baino aize gauza finagoa den, laminatu bat bezala da, oso gauza fina da. Ederki, hori lortuta ondoren zer egiten dugu? Hori lortu ondoren, egiten duguna da kubeta bero batean sartu, baditunak metal batzuk bueltak emateko txokolate horri, berotu ondotik erdi likido dagoelako, baina oxigenatzen uzteko, uzten dugu batea pixka-pixkat irekia. Eta hola oxigenatzen uzten dugu, guk nahi ez ditugun azidotasun gehiagizko hiek eta usaitxarrak edo gelitzen bazaizkio, haiek kentzeko. Gehiegi egiten badugu hori, izaera kenduko diogu eta usai ona ere, aroma onak ere kenduko dizkiogu, ez? Orduan hor ere behar da neurria ongi harrapatu, ezta? Eta behin hori egin ondoren ja txokolatea edukiko genuke. Hori kakao 100% delikan eta bertze txokolateekin edo zer nola egiten duzu? Bertze txokolateekin berdintxu egiten dugu. Egiten duguna da, lehendabiziko jatorri ezberdinak direnean, kakaoa jatorri berekoa izan dadila, perukoa denean, peruko jatorrizko kakaoarekin aipatu duguna, bereizi, txigortu eta hori dena, eta kakao pasta egin. Eta gero, nahasten dugu, gure mezkladora deitzen dugu makina hontan, hor nahasten dugu azukrearekin gu nahi dugun proportziotan. Hor ikusten dugu izango den 168, 160 edo... Orduan, hitz egiten dugulikan, 100 gai horretaz, zerretiko modun, falta den hori da azukrea? Azukrea, gure kasuan. Txokolate industrialaren kasuan, badire bertze produktu, guk gehitzen ez ditugunak. Produktu horiek normalean erabiltzen dire estaltzeko, zerbait txarra estaltzeko, edo falta duen zerbait emateko, ez? Gure kasuan, kakaoak berak, bere izaera kalitatezkoa duenez, ez diogu deus gehitu behar, azukreaz aparte. Orduen, hor erabakitzen dugu ze unekotan ari garen, eta esnedunaren kasuan ere hor gehitzen dugu. Esne hautsa izango litzateke? Kakao pasta, esne hautsa eta azukrea gu nahi dugun proportziotan. Orduan, zuk Matin alderrikatzen zu hemen kalitatea? Hori da. Eta ikusten dugu zer gehitzen diogun, azitik bertatik, lehen gaia zein den ikusiz, produktuari lazoa jartzen diogun arte gure eskuetatik hasten da dena. Hori da, dena kontrolpean da, ez da? Zu Matin, txokolateak grasa unitz dauka? Txokolatea, edozein fruitu kakaoa bera, kakaoak berak edozein fruitu idorrek bezala, oso kalorikoa da, badu oso energetikoa da eta badu bere gantza, manteka, kakao manteka. Baina kakao manteka da, bere neurrian eta azietan, giltxaurrak edo urrak edo jatea bezalako zerbait. Hemen bere neurrian janezkero,
baditu antioxidatzaile haunitz eta bestalde energetikoa da, ez? Orduan, bai baditu proteinak eta bertzelako elementu batzuk oso onak direnak giza gorputzarentzako. Erran daiteke orduan txokolteak gazte eta bizkor kontze gaituela? Bai, zalantzai gabe, ez? Hor beti ikusi izan du da, kirolariei ere, eta aurrei, eta denei eman zaien gauzua dela, baina dena bezala, noskiz, bere neurrian. Bere neurrian. Eta kalitatezkoa bada, aixe hobe. Hobe, ez da? Bai. Hobe da, gutxi eta kalitatezkoa, ez pila bat eta ura edotzen moduko, ez da? Hori da, bai. Zer gehiago, Matin? Zer gehiago kontatzen alduzu, zeren eta baita egiten dituzu bisita gidatuak? Bai, bisita gidatuak egiten ditugu, eta hemen azaltzen dugu, prozesu hain guztia, justu, hazietatik hasi, eta prozesu guztian zehar nola doan eraldatzen lehen gai hori, eta giharran gauza asko aberasten da, usaituz eta dastatuz. Azken batean ikusiz bakarrik baino. Hori da, ikusiz zen hori egiten duzuen eta zuk egiten duzuen hori dena, ez? Zenta nik ez nekien ezer txokolateari buruz. Bakarra zein gustatzen zaidan eta zein ez, baina berez ez nekien prozesu hori buruz ezer ez. Eta pentsatzen duzuk ere gauz berdin izan dela, zenta ez da gauz ohikoa edo ikustea, ez da? Bai, azkenean tradizio familiar handi batetik datorren gauza bada arkupen gozogintza bera. Bai. Eta azkenean aldi berean ere formatzen goazelako, goaz pixkanaka gero eta gehiago ikasten, ez? Urte pila bat daramazkizue, honetan, ez da? Bai. Azkenean gaur egungo nagusiaren aitatxi bera txokolategilea eta karamelogilea zen, argizaria ere egiten zuen, normalki elkarrekin doazen zijoazen lanbideak ziren. Bere aite okina, bera, Xanti Urtasun bera, gozogilea eta puntu batetik aitzin txokolategilea ere, erranduten bezala bera hasi zelako ekoizten, eta gaur egun bere alaba eta bertze belaunaldi bat sartu gara, hementxe txokolatea ekoizten. Buru belarri, ez da? Beno, Matin, hemen dugu kakao errautsa, glas azukrea, ez da? Eta gero esne errautsare bai. Hoi da. Hiru horiekin lortzen dugu hemen ikusten den pasta hau, ez? Bai. Plastilina antzeko pasta hori. Bai, egiten den testura hau, behin biguntzen da, berotzen delako eta nahasi. Eta egin behar dena da, hau findu. Oini gehiago, partikula horiek findu. Lehen errandu zuen partikula horiek. Hori da. Hau zabaian edo nabari ez daitezen. 50 mikratik behiti findu behar da. Eta hortarako dugu hori hemen pasatzen duzu. Ondoko makina hau. Bai. Orduan, piztuko genuke hola. Martxan. Matin, orduan errotonetan zenbat eta gehiago estutu rodilloiek edo partikula orduan eta txikigua lortzen dugu, ez da? Hori da zuek bilekatzen duzuena. Bai, hori da bilatzen duguna, azkenean hausapaian sartu txokolatea, urtu dadila, eta ez dezagun nabaritu hor inolako legartxorik edo ondartxorik, ez? Ederki, eta gero bertze makina hortara pasatzen duzu. Hori da, hemendik pasako ginuke berriz ere kontxadora deitzen den makina hortara, eta hor, atea zabalik utzita, utziko ginen bueltak ematen berotua, beharraina denbora. Mantso horretan, eta hor errekin duzu egiten dela oxigenatu. Hori da, hor oxigenatzen utziko ginuke, eta behin ja oxigenatu ondotik, ina dago gure txokolatea. Hortan ja, bukatu egon litzateke jateko. Hori da. Ni hemen lanengo banu, biharko nuke pisu bat kanpon, bertzeniko zen manerikan hemen egoteko. Ikusiko dugu baitere zer gehiago egiten duzuen gozotegi, txokolategi arkupe delako honetan, ez da? Bai. Erakutsi guzu pixko bat zer gehiago egiten duzuen hemen? Bai, behin txokolatea hartuta, hainbertze produktu egiten ditugu eta erakutsiko azkitzugu. Guazen orain ikustera ora, bai? Ados. Guazen ikustera zer nolako gauz goxoak dituzten etxe honetan, bai? Guazen. Urrekin egindako eta txokolatearekin plaka, hemen, aurrian dugula. Bai, egin duguna. Baina hemen
txokolte hautsekin egiten alden txokolte bero eta goxoa etxean, aukeran ere badokazute. Bai, aukeran badugu, hemen Arkupen bertan kafetegian eskaintzen dugun gauza bera, hemen txez, jendeak etxean ere eduki dezan, kakao hautsa bera, txokolatea beroa egitekoa, esneari gehitzen altzaion kakaoa ere bai. Eta etxean edo zeinek egin dezakena. Hoi da. Baina horretatik aparte ere gauz pile bat dauzkazut hemen, konta guzu pixko bat, Bai. zer eskaintzen duzuen? Bai, jada behin txokolatea eginda ikusi duzu, egiten alditugula herrialde ezberdinetako txokolateak, baita ere esneduna, kafea gehitu, naranja gehitu, gauza hauek egin ditzazkegu. Eta gero ja, gainerako produktuak ere bai, ez? Arrokak bezala, almendra karamelizatuarekin, naranja konfitatuak bainatu ere txokolatetan, eta gero hemen bada bertze produktu bat, nahiko arrakastatxoa dela ur krema. Urrak xeatu, txokolatearekin hasi, eta halako krema bat, ogiarekin edo nahi denarekin hasi atzeko eta... Hori da. Gozotegian ere aukerare baduzu, ezta? Opilak, karakolak, korasanak, bonboiak eta pastak, eta nola ez, txokolateekin egindako plaka hauek. Hori da, hauek lehen aipatu bezala, egunean egindako produktu freskoak dira, eta gero ikusi ez ditugun bonboiak ere hemen daude, ez? Jatorri ezberdineko kakaoarekin, bonboi bakotxa hobeki heldu zaiona arekin egiten dugu, eta pastak ere hemen daude, hori da. Makin, orain arte ekoizle moduan ikus dugu, zer lan egiten duzuen, eta orain ja produktua bukatua edo nola bukatzen dugun edo zer prozesura ematen dugun produktu hori bukatzeko, ezta? Hoi da, Hemen atzean prest dugu da behitien indugun txokolatea, atemperatuta dago, beraz ja prest dago horrekin gauzak egiteko. Kaso honetan? Urrakin egina egingo dugu, hemen bastanen hain famatua den txokolatea. Urrekin, ja txigortuta? Urrak txigortuta, azalak kenduta, eta honekin ja gure txokolateekin nahastuta inen dugu, Orden, hau da, atemperadora. Holko iturri bat itxin paratuzkero, txokolatezko iturri bat. Nahasiko dugu ongi. Hau da zuen produktu izarra? Izarretako bat. Bat, ezta? Bai. Mertze produktu bat dugu, hauetako bat. Bale, nizien bat? Eta lagundu pixkat, Hola, bulkat. Ongi. Bultzatu pixkat? Bale, oen bertzera. Eta, kitu bulkatzez, hori da. Orain jaunekin bildu ez, balik eta gehien. Ia, fite. Zeitin dago gogortu? Gogortzen baita. Eta, ados. Hola ongi? Hola ongi. Zuko hor berrian, hartu zuko hori. Eta hola. Hori da, Eta? Sobera gogorrare geldituko da... Holaxe, ongi dago. Zakar samar. Eta honek daukan brillo hori? Brillo hori da ondia temperatua delako. Ederki. Orduan hau hain ozten utziko dugu, bandejan. Txekata. Tori metien. Bertzea. Ederki. Hori da. Zenbat minutu behar ditugu hori ozteko edo? Hemen bortz bat minutu edo, lehen da bizi pixkat oztutzeko, eta gero ja ozkailura sartuko dugu. Bale, bitartean zer egin dugu? Bitartean bertze produktu bat egin dugu. Hasi behar dugu bertze bat. Egingo dugu. Arkupeko, ezagunak, hain ezagunak diren, pastak, Pasta hauek ja egina daude eta egosita daude, baina txokolatetan busti behar dira eta aurrez bete, orduan hori ingo dugu. Lehen da bizi, hemen ikusten dira lerro ezberdinak, bietako bati buelta emango diogu. Bale, konforme. Hori da, zu hasi hortik, buelta ematen. Hori da. Gero urrengoa hau ez da? Hau ez, urrengoa. Hori da. Hori da. Zu Matien, zu egunero ibiliko zara txokolatea probatzen, nahi eta nahi ezkoa, ez da? Bai. Azkenean kakaoa bera eta txokolatea probatzea nahi eta nahi ezkoa, ez da? Nahi eta nahi ezkoa da, ikusteko ongi refinatuta dagoen, ongi tostatua dagoen, eta hori dena, ez? Orduan, hau da, krema gurina da. Orduan, honekin,
gaingarena da, holaxe, betetzen. Horregatik ganin ditu batzuk alde bat eta atzi batzera. Hoi da, bai. Bota, ni seitzen txot juntatzen, bai? Hoi da, jartzen jun. Zerra manezun, lehen hasi nezena erratien, egunero txokolatea probatuko zu, eta inoiz aspertzen da bat txokolatea jatez? Badia aspertzen dianak, nire kasua bintzat ez da. Ez da? Nire kasua ez da, ez ez. Ustez nire ez nintzeke asperteko, Ni ez naiz aspertzen egeran, ez ez. Kambio? Bai, zen nahi dugu. Ez naiz aspertzen eta kontrolatu behar izaten dut, nire burua desente. Bai. Biziki gustuko zu orduan, ez da? Bai, eta gaina, ez, mota ezberdinak, norbera ere egiten dagoenean ongi ateatzeak ematen du halako satisfazio bat, bai, bilatzen den hori, lortzeak, ez? Hori da, lortzea batek bilakatzen duen hori eta esfortzu batekin, nola ez? Hale, orain, faltako litzaiguke? Hemen bi gelditu dira pixkatola, batei jarriko diogu. Zen da hor de la vergüenza da nola zein da, ez? Azkena, bai. Bai ez? Bale, jarriko dugu, opa. Hauei ja, ongi ditugu hemen. Bai? Hemen, ziko dugu gero, joanen garelako txokolatetan bustitzen, eta bandeja berean patzen. Ederki, orain txokolatea hemen jarriko dugu, bale, ederki. Lehen egin dugun antzera. Bai? Beteko dugu pixka bat. Aski, hartu handik. Baitetik, bai? Holaxe. Pixkot. Busti eta utzi. Bale. Bai? Hoxe. Hemen hola da, erlojuak galdu bertino. Bai, ez da konbenizaten erlojuak sartzea hemen. Eta hauek goizaldean egiten ditugu eta nahiko lan entretenitua da. Aritzen gara elkarri karrera egiten. Bai, ez zeinek daukan abizi gehiena. Bai. Ni ez naiz abilena gauza hauetan, ez, baina bueno. Bertze gauzan izan entzera, ez da? Txukun gelitzen dira eta seguro bai. Eta goxoak, bai. Sekulako arrakasta duzu, txokolatearekin eta? Bai. Hauen berezitasuna, pasten berezitasuna da egunero egiten direla. Bai, fresko direla. Eta freskoak direla. Hoi da berezitasuna, ez? Bezpera arte ez dakigu zenbat egin beharko dugun. Baina egiten duguna, enkarguen bidez eta freskoa da. Egunerokoa. Egunerokoa. Eta horrek ematen dio, baduen kalitatea, ez? Noski, txokolatearekin bezala lehen gaiak ere bai, baina goizean goizik egunero egindako lan bat izateak, hori du bere eskerra, ez? Produktua asko zogea dela. Hori da, produktu bikaina bat dela. Hau ja prest dugu, lehengoa oztu izan da, oain egin behar duguna da, hau ozkailura sartu, lehenik. Mintxe. Eta... Berea leten da, Bai, hemen ikusten duzu. Jozen horreko itxura. Beritu den bata. Bai. Eta bertzea. Ze itxura daukan. Zerran, Matin, zorionak, haine produktu bikaina lortzeagatik, eta eskerrik asko honitz, zuen etxera gonbitatzeagatik. Ni eskertzuei, eta gonbita bertze baterako ere gauzio duzatua, eta nahi duzuela egetorri. Eskerrik asko. Zehituko dugu zuen gozotegiaz eta gozatzen. Ederki, esker mila honitz. Beno lagunak, Nafarroko janariak saio hau Iruritako ekoizle, txokolate ekoizle bat ezagutu ondoren eta bere produktu bikainak erakutsi ondoren, agurtu beharko dugu. Ongi izan, zaindu eta nik txokolate hau nola ez probatu erkun eta nahi ez. Ongi izan denoi, aio!
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.